Leikitxoko hiribilduak 687 urte bete ditu gaur, azaruen 3an. Udal tributu eta prestigio publikuen eguneratzia eta obari ezberdinak onartu ditu Leikitxoko udalak. Garraitz irlako ondaria berreskuratzeko lanak egingo dira. Ana Bolena operia ikusteko irteri antolatu dau udalak. Giro petrala datozen orduetan, haize oso sakarra, olatu handizak eta zaparrada trumoitsuak espero doguz. Astebururako udabarriko eguraldia bueltatuko da. Leikitxoko hiribilduak 687 urte bete ditu. 1325 urtean, Maria Diaz de Haro Bizkaiko handeriak herrizari fundazio kartia emondotzon, eta ordutik azaruen 3an Leikitxon urteurrena ospatzen dugu. Bolanderakin ospatuko dugu eguerdian, eta astebururako ekintza ezberdinak antolatu dira. Ordutik ona asko aldatu da Leikitxon egitsuria. Itsasua bertatik bertara eukitza, herriza bere inguruan hasi izan, eta biztanleria Santa Maria Elitxatik hurbil bizi izan. Baina, garai horretako elizia, esan gaur egun ezagutzen duguna, izan be, azkan hau, 15. mende amaieran egin zan. Gitxi geratzen da, 2025an Leikitxoko hiribilduen 700. urteurrena heldu, eta urteurrenak merezi daben moduan ospatzeko. Zalantzarik barik, urte berezia izango da, eta begiradia gertakari horreri ipinitza daukagu Leikitxoko udalian. Herritarren bizikalitatea hobetzera bideratutako proiektuak eta inbertsioiak eitzen jarraitzeko eta dagozen zerbitzuak sendotzeko, ezinbestekoa da udal tasa eta zergak eguneratzea. Hori holan, 2022an injarrian dagozen udal tributu eta prestigio publikuari 1,5% igoeria esarriko jake, eraikuntza, instalazio eta obren gaineko zerga kuoten salbuespenagaz. Era berian, obari ezberdinak esarriko dira ezaugarri bereziak betetzen dabezenentzako. Zehazki, ondasun higiezinen gaineko zergan, 150% obaria izango dabe familia ugariko titularrak eta kalte beretasun egoeran dagozen familiak. Gainera, energia berriztagarrien instalazioak eta energia eraginkortasunean eragingo daben lanak, 150% obaria izango dabe eraikuntza, instalazio eta obren gaineko zergan. Garraitz edo San Nikolas uhartia Leikitxoko badizien erdizan kokatzen da, eta interes handiko eraikuntza eta elementuak daukoz. Horren erakusgarri, 2019an Eusko Jaurlaritzak parke arkeologikoen itxeria aitortu eutzala. Azken urteetan egindako induzketak, gainera, urte luzez tapata egon dira zen arrastuak biztaratu dabez, horma eta astarna barrizak aurkituz. Itsas ondarien funtzesko pieza hau berreskuratzeko asmoz, Arantzadi Zientzia Elkartiak Garraitzeko Parke Historiko Naturala, Garraitzeko eremu erlijioso militarraren egonkortzea exekuzio proiektua idatzi eban. Hori dela da, Irlandez berdintzen dira zen eremuen egonkortze obrak egingo dira. Lehenengo fasian, kuartela, bolborategia eta goiko gotorlekura bideratutako lanak egingo dira. Horrek lanok 57.000 eta 500 euroko kostua eukiko dabe, eta hilabete beteko epian egingo dira Leikitxoko ondaria berreskuratzeko pausu handi bat suposatuko dabelarik. Artien arlo desberdinak herritarrengan hurbiltzeko asmoz, Leikitxoko udala eta Bilboko Abaoren eskutik, operia presizo txikinean ikusteko aukeria emongo zake barriro be Leikitxarrari. Oingo honetan, Ana Bolena opera ezaguna ikusi izango dugu. Gaetano Donizettiren musikiagaz lagunduta, bi ekitaldiko tragedia lirikua azalduko da bakardadien tragediari buruzkoa.
Sarreria eta garraizua 59 euroren trukian eskuratu halko da kulturretxian arratzalde zizena emonda. Azkan eguna azaruen 15 izango da. Autobusa azaruen 22an, Martitzena arratzaldeko 5 ardizetan urtengo da mandazkatik. Emon izena eta zatoz operiaz gozatzera. Zinema, azar honetan ikusgarri zine aretuan umoria izango da protagonista. Azaruen 11an Jose Juan Bakero komikuen monologua eukiko dugu. Eguneroko gaizak jorratziaz gain, familia, lana edota lagun arteko harremanak be azalaratuko ditu ikuspuntu celebre eta ironikuagaz. Azaruen 25an Barriz, Zuhaitz Gurutxagak eta Iker Galartzak lehendakari gaia komediza barregarria aurkeztuko gaitxue. Sarrerak salgai daukazuez zinemazaleak.eus orrialdian, zerbait informatika dendan eta lehiatilan ikuskizunen aurretik. Lehendakari gaia, ez galdu, azarako 25, 8 ditan. Bai, hor, lekeition. Eguraldia. Gaur eguraldi aldaketia izan dugu eguerditxik aurrera. Goizian hegoaizia zakarra ibili da eta girua epela izan da. Eguerditxik aurrera baina aiziak mendebal ipar-mendebaldera eindau, euritara jodau eta temperaturak bera egindabe. Itxasuan olatuen altueriak gora egindau eta datozen orduetan 3-4 metrorainoko olatuak espero doguz. Ondorioz, Euskalmetek alerta laranja esarri dugu. Bizar, temperatura maksimuak 15-16 gradu artekuak izango dira. Mendebal eta ipar-mendebaldeko aizia injartzu ibiliko da eta itxasotik zaparradak ekarriko ditu geurera eta izan leike ekaitzak jotia. Adi, itxasoa asko sakartuko da eta ondorioz alerta laranjan gagoz 5 metrorainoko olatuak aitxeik. Zapatuan, goizaldian, oindik be odei desente eukiko doguz, baina goizak aurrera inala, odeizak gitxitxuz jungo dira eta gainerak orduetan eguzki girua nagusitzuko da. Temperatura maksimuak 3-4 gradu igoko dira. Domekan, goi odeizak izango doguz zeruan, baina orokorrian giro argiza mantenduko da eta temperaturak gora eitzen jarraitzuko dabe. Maksimuak 20 gradutara iritsi leikez. Hurrengo astia hegoaldeko aize bizizagaz hasiko dugu eta ondorioz temperaturak gora egin eta giro estaliza baina lehorra ekarriko gaitzu. Beste barik, emoten dau, asteburuan giro atsegina eta epela bueltatuko dala. Beraz, giro atsegin hau daukagun bitxartian aprobetxatu eta hurrengo astera arte.